Arratzaldeon txorien gaur egun garrantzitsua, eta horretarako errezeta garrantzitsu bat bai ekatzatzugu, garrantzitsu bi. Baina batek izena dauka. Eta, izenan barne, hori da, ez, garrantzixa. Orduan, inbi ditugu patata arranditsuak. Erderaz ezagutzen dana, patatas a la importancia. Bezala. Orduan, bada plater xume bat, baina nik ekarrikot plater tradizionalan bertxiua, eta gero holan, beste, zuk esatuzun moduan, beste biurrikeria bat. Eta ingot odolostiaekin, eta, garagarduakin, gari zain zurixekin, ikusiko gero. Orduan, patata bezalako produktu simple bat arrainditsua izan aldala, ez? Hori da. Segun nola prestatzen dugu. Bai, bakitzukin zinula, ETV nahieran aldozo ikusi boiurrakin, beteta, beste txorieneko saio baten. Nibeleko patata arrainditsuak, boiurrakin beteta. Horrek bai, arranditsuak ziela. Garrastia atuatziek, boilur pusketa desta izan bat ordein, berro eta 10 euro lako, eta izan bat, gramo, Gaur askoz behu miagoa jongan orduan, kontakotzut pausuz ingoten da ikutziko zue, zelako errex. Lehengo patatak zuritxu, garbitxu eta sentimetro bateko xafla loditan mostukot. Gatza, botakotziet, eta gero irinetik eta rautzatik pasako itxut, eta frigitxu. Eta bitxartian kasola baten tipula eta berakatza gorritxukot perrexiakin, salda gehitxukot, esnia, patatak, eta 15 minutuz kozinokot zu moteli. Gero urdaiazpikuekin zerbitzatuko ditut. Eta gero beste bersioa itxeko, ingot odolostiaekin, jengibriaekin, gari zainzuriekin eta garagarduakin. Jengibria eta odolostia. Hori errua da David Muñozena. Banabien, patatas a la importancia da holan, errezetiak desberdinak begiratzen interneten, eta agertzen klasikoa da, orduan ninguren nagoen zehose desberdina, eta ikusten da, zean jako sartu da, pentsa una ben adibidez baitxia, arraizaldakin eta txirla batzukin. Baina, hori bai motz geratzen zanez, pentsa dut, bitu inbiot hau, eta bere Instagramen zaukan errezetia, eta dut, bitu hau inbiot. Eta, patata honek sortu ziren 40. hamarkaldixan, ez, Palentzia aldian. Hori izaten da. Historiak hori dio, handik, hori. Gosetia omen zauen, ez? Bakizu, hor gerra ondoren, eta azkenian, izango zituzten gauza, eskura zituzten gauzekin, beste bertzio bat, patata egozia jatea berez bakarri baino, hor nik uste du basarrietan eta aukera zeuketenak arrautzak eta izateko eta, esango zuten, honi buelta bat emango diogu, eta betiko patata egozia jan beharrean, irinetik eta arrautzatik pasata, izango bazaban lebatze hori, arrautzaztutako lebatz bat izango bazan, patatakin ingo du berdina. Igual izango da, historiako lehenengo trampantojua. Ez da trampantojua, baina egia da, nik etxean ini izaten ditut, noizian behin, gure etxean patata saliak badira, eta arrautzatik eta irinetik pasatuta dagoen dana, gure seme alabak maite dute. Eta egia da, errezeta xumea da, erreza egiten, baina oso goxua geratzen dela da, benetan etxean probatu zazue, eta Eropatrik esan duena, ina duzue, guk gero ingo duguna 2.0 bezalakoa, boiurra barruan sartu, makaiaua erekin ikusi izan ditut barruan sartuta, patata bera bakarrik. Edo bestela hori, alargunak, patatak, salda batekin indako horrelako saltsatxo batekin, belute batekin azkenean, hor emeki da esate dute, hor poliki usten dituzu egiten, eta oso goxua geratzen dira, eta balio digu sarrera moduan, bigarren plater moduan, eta postre moduan ez, baina benetan, guarnizio moduan ere. Bai, nik guarnizio moduan ikusi ditut beti. Baina, hau, odolostiakin ikusi duten berzio honetan, azkenean plater nagusi bezala. Bai, azkenean bituz esazten garen hor. Sartuko dituzu, proteinak, hidratoak, kipula eta pertxikoak eta horrekin barazkia sortzen dituzu baita, eta, zainzuriak, gari zainzuria bauzkagu. Hau esan, nik irakurtza daukat, dala hosteleritza eskolan eta zuei erakutze desotzuen gauza bat, azkenean teknika desberdinak dauzka, ez? Bai, guk egia esan ez genitu, nik errezeta hau gero ja behin sukaldari nintzela ikasi nuen, baina hemen, ikasten duzu pixkat danetik, saltza bat egiten ikasten duzu, ikasten duzu gero arrautzestatzen zerbait, eta gainera merkia dala. Ez duzula zetan, nahi dut esan, nahi diezu ikaslei erakutzi, arrautzestatzen zerbait, eta lebatza baino merkeagoa da patata batzuk hartu, eta prozesua berdina da. Irinetik pasatu, arrautzatik pasatu, eta ero, olio bero batean, frigitu. Gero, plater batera papelarekin, eta listo. Esaten dizu, patata egin induen berdina, lebatzarekin,
berdina, denborak ezberdina dira, noski, lebatzakin gehiago, hemen guk nahi duguna patatak azkenean, hola frigituta, barrutik gordina geratzen dira, ez dira eginda geratzen erabat. Nun bukatzen dira gero, egiten dugun, egingo dugun saltza hortan, ez? Hor bukatzen dira. Orduan ontsen nabil, patatak zuritu itxut, hemen ja jarri dut olixua berotzen, gero hor frigitzuko itxugu, eta zuk noiz botatzatzen katza, zigor, ontxe, patata jartzen itxutu ginen holan xaflatan hemen, edo arrautzian edo irinean. Nik arrautzan eta patatei berei, hemen botatzen dira, horre. Bai, arrautzak, nik zerbait pasatu behar badut arrautzatik, arrautzak beti gatz pixka botatzen dira. Baita, pasatu behar da, mingaina egozi duela eta horti pasatu. Mingainari gatza. Arraina, edo zein arrain, berdin zein. Horrei gatza botatzen dio, baina arrautzari ere gatz pixka botatzen dio, puntutxu bat. Eta gero ala ere, saltza egiten badu ere, saltza gatz puntu batekin eta probatu. Nik uste garrantzitsua hori dela, ez? Beti lehenago dena probatzia. Jendeak esaten du, hartzeza, babarrun batzu jaten, da... Ui, soso daude. Ja, gatza bota diot. Bai, bota diozu hasieran. Probatu dituzu ea gatz puntuan ondo zeuden? Ez, gatza bota diot. Gaina, patatakin pasatzen dana... Bota gehiago, patatakin pasatzen dana gainera, behitu nik ingotzu kasu, eta hemen botako zata purtxo bat, eta patatak gatz asko xurgatzen dau. Orduan, hori bada truko bat, ez? Igual gizatu bat oso gaz isatara bat jatzu, patata bat gordinik bota, edo bi zatitan, eta horrek xurgatuko dau, gizatuak daukan, gatz, sobratzen jakon gatza. Miraririk ez du egiten, baina egia pixka bat kenduko diola, holan, zerbait atatzen bat zaizue, gatzian holan potente, berdin da babarrun batzu txitxirio batzuk ere patata bota alzaiola, ze badau jentea botaten diola. Patata batzue lagunduko dizue, miraririk ez du egiten, hori ez, Hori ez da inobesek etxen. Eta bakitzu holako, mirari bat ez da, estafa bada, baina kontako atzut. Ze, ontxe, albiste bat entzun dut patatekin. Eta zer? Badauz, distribuzioko kate batzuk, itxen da biena, dala patata sarrak hartu, eta patata berritzat saldu. Orduan, aurreko urteko patata sarrak hartzen daue, holako Frantzian eta egoten diezen... Estoka handiak ere igual. Oso merke, ze joan zen urtekuek die, eta 4 gradutan egoten diolan kamara berezi batzutan, orduan oso merke erosten da bie, gero garbitxu eta patata berritzat saltzen da bie. Ja, baina, nik nuke jarriko igual eskua zutan, baina nik patata bat noizdan berria ero sarra, ni nabara izan dut. Ibaki patata batzuk noiz, eta ez dakit, ez da bakarrik garbituta egotearen asalan eta... Batzuk jakingo daue, baina beste batzuk ez. Eta orduan, hori, saldu itxen da bien. Eta hori da izaiten, Bai, identifikatzen dauenak, ondo, baina ez dauenak identifikatzen, azkenian pentsau, eta bai, hori itxen daue. Ez ditxu esango izenak, baina bai, gero, kameratik kanpo, kontakoz. Hemos nacido para ver 11, zelan da. 11 ikusteko jaioa, egia da. Trampak eta beti ezagutu izan ditugu, eta beti egon dira tramposoak, eta tamales egongo dira baita ere. Patatak, prest. Patatei gatza botatzague, hemen bai, arrautzei gatza, eta ontsa pasaukau, irinetik. Lehengo, gero arrautzetik, eta joango gara bi aldetatik frigitzen. Eta bitartian, engo itxugu bi gizatuak, baina joango gara, gutxinaka. Hemen baratxuri erabili behar dugu, eta, zuetako askorei baratxuriak, ni normalean ni dauzkat ite ditut, eroste ditut baratxuri buruak, gero aletzen ditut, atalak atatzen ditut, eta holako poto bat daukat, hermetikoa, eta izaten ditut. Baina, batzuik, ernaldu egiten dira. Honek... Bai, ataratzen gaki holako asixak... Ernatu egiten dira, eta hori normala da. Horrek ez du esan txarra daula. Gehiago esango dizuet. Propietade gehiago dauzka ernatutako baratxuri bate. Bai, txuria bau. Hor bau, marroiska, erolako, batzutan gris antzeko olako geruzatxoa moduan itxezai aldamenean, ero beltzak, oiek ez, eta gaina, zapaltzean ikusten dira, oie biguna, baina horren punta bat ateratzen basai, hori gaina landatu eskero baratxuria izango zenuten hortik. Horrek, kalterik ez dizu egingo txarra ez da, ez da, kipula bat ernaitzen danean behai, ez da, kendu itzen zaio hori, eta gutxio, barruan gutxio izaten du, kipula gutxio izango du jateko, baina ona dago. Eta jendeak, nik laguna dauzkat, botatzen dute jana errestasun batekin, baina askok hemen bada otartean beste bat behai, kozinatu zerbait bi egunetan etxean espadu jaten, ez da fidatzen da
Botetzen da. Hori eskako gure Juleni pasauko. Ez. Julenek bost-sei egun itxeiten ditu, ondua egon arte. Bai. Gizu, kontatu nizun faizanden teknika zer zen, faizande? Faizande ez. Ostalitzan kontatu, erakutsi ziguten. Kontatu gure txorin eta rei. Faizande zerri, guk erakutsi ziguten, da gaur egun ez da erabiltzen, faizande zer zen. Eiza pieza bat, normalian hegaztia izaten zana, zintzilikatzen zuten lepotik, samatik, zintzilikatu, eta uste ziten toki ilun eta fresko batean. Bere pisuarekin sama apurtzen zanean, pum, hau da, ostalduta, orduan zegoen puntuan jateko. Txorixa? Bai, orduan zegoen xamurra, gurin-gurina, zapore guztiarekin altzauta, eta gaur egun, Frantzian, zerbait pixkat pasatuta dagoela esateko egolan, urdai azpiko hori ez dakini oso, faizande puntuan dago. Faizande dago, esaten da. Eta, kontua da, jende askok, Frantzian erabiltzen duela, testu faizande hitz hori, baina ez dakit zegati dan. Hori gure ostalitza eskolan egutzi duten hori, baina lepoa, osama, apurtzen zitzaionean bere pixurarekin. Eta gaur egun be, holan jaten da? Ez da egiten. Gaur egun ni dakidala, hemen faizande teknika nik dakit bakarri paperean irakurrita ostalitzan egutzi zigutelako, denak orduan esan ginen, bai zera, bai, horrela da, eta ez da izan. Baina inoiz ez dut ikusi hori praktikan, hau da. Hau ez da faizande, honai patatak, baina, marroixka kolori edo badaukie. Eta behitu, hau da puntua. Fusten dozu, holan, hau... Gorri, urre kolorea hori. Bai, urre kolorea ataraten jakonien, holan, joango gara ataratzen. Eta ointxe joango gara batzuk eitzen. Eingo golan tandatxo txiki bat. Gero igual kamaretik kanpo bukatuko eitxugu espeosku denbora ematen patata danak eitxera. Baina, prinsipioz jarraitzen dugu. Ekarri itxut patata, bai. Merke dauz da. Ekarri joan nintzen bai ni Frantzia horreik distribuzio kateta horreitara. Merke berkia jaten. Aukera nekusio, patata berria, eurora. Hori da. Ez ni beti alabakoa. Ni beti Arabako patata. Eta hemendik kanpora gehien bat, bitu, udapan ezagutzeko aukera izan genduen, da dana beraien montaje guztiak aukera izan genduen, hemen ekoizten den patata ia guztia Euskal Herrian jaten da. Kanpora oso gutxi bialtzen dute, bai. Esaten duten moduan hemen patata zaleak gara. Bai, patata zaleak. Patri, zenbat errezeta dauzkau patatarekin? Betxu, joango gara hor basaben programa, bat bi hiru programa, holan bat da bakoitzai esaten. Bai. Azten azni, patata arranditsuak. Zu. Marmitakoa. Patata minak. Patata saltza berdian. Patata kalioliakin. Patata frigitua. Patatak zaietzakin. Patata honak. Guarnizio moduan ez du balia, guarnizio moduan batekin da. Gisatu bat. Patata purea. Parmentierra, hachís parmentierra. Porru patatak. Krema bat, kalabaza krema bat. Patata krema bat? Hori izan dozu. Errepika behin dozu, zigorrek galdu kompetizioa. Uiii, eta oinatea txezien los tacañones, han. Patata... Zein, zein errepikatu dut? Patata krema errepikatu dozu. Patata krema krematuta geratu da. Bigarren aldiz esan duzunez, popatik hartzera. Ez duzu gaurko botea irabatzen. Zuk ez duzu ezagutu baina bat biru, Ez, nik ezagutu dut, Mayra Gómez Kenpekin. Zapinetan eta. Guk hori ezagutu, nun? Ta hona zan, gustatzen gatzon? Ez dakit nire ziaten usten ikusten. Ez, orduan zuk bestu ez ikusi. Ulertzen erdixa. Nik beti, esaten dut, erderaz oso berandu ikasi nabela. Azkenean nire inguru guztia euskalduna zan. Eta hasi nintzenean futbolean jolasten, tokatu zitzaidan hor, iten santuran galdean olako talde bat, selekzio antzeko bat, eta hor juten ginen, lesamara gero entrenamendu batzuk egitera, aletikean ero, saiatzeko jolasten ero. Eta hor, danak aldean ditzen zidaten, parra iten zuten nire erdearekin, da, ya me recuerdo yo una vez, que todos reír de mí, eta, bueno, sin más. Nik barrik nien beraiei, Hola, nibida. Nerama kointxe, erderaz badaki da euskeraz noski baietzez, baina bere egunean, lehengo mailan, insotzien isa errepikatzia kurtsua ze erderaz esak isen. Ze, karo, etxien amamakin eta ititxakin ezauen itxen, eta bai, orduan ja 5-6 urtekin etzak isen. Niri 15 urtekin hosteleitza emakusak gertatu zitzaidan. Hosteleitza erderaz andana. Eta Mikelek teknologiakoak esan zidan.
Zigor, azterketa berez oso ondo dago. Baina ostikoak eman dizkiozu hiztegiari toki guztietatik. Euskeraz dena berekin bada, erderaz ez da zetan dena uberekin izan behar. Badaude erderaz hitzak berekin direna, Dari. Vale, Mikel, entendido. Eta egia esan, anekdota horrek, parregura pila eman zian, baina zegoen zuzenduta, eta esaten zian, hau, lenguako klase batian, eta, hortik ikasi du pixka. Olakoak. Euskerak be garrantzia hundixa dauka, ez da. Beitxu, ingo duguna... Hau frigitxu danak... Hone frigitxu danak garbitxu ze, honek ez dauka interesa hundirik eta interesgarrixa dana da gero gizatua. Titau. Bueno, gure patatatxoak hemen prest, ja, frigitxuta. Ez ne frigitxuak, Die, patata frigitxuak. Bai, hori norbaitek esan du hemen, horrek ez ne frigitxu ematen du. Hemon koska, hori gogor da, zigorrek esan duen moruan, hau frigitxuta egonda da ointxe egosketan bide dau biguntzia. Orduen joan gara, bi gixatu ditzen, bat tradizionala eta beste bat, apur bat, bihurria edo. Venga, orduan, bixei botako zau, olixua. Bixek daukien gauza bardina izango da, olixua, kipula eta berakatza. Baina gero, bakoitzak eramango dau, bere gauzia. Ontxe kontako atzut. Batek, ez dakit nik zelan geratuko den, nahasketa, honik pentsatzen dut ona, ez? Sukaldari famatu honek jarri badau bere Instagramen, eta, hola enbiare... Indauen ez, pentsatzen dut ona egongo dara. Horrek ondo originalan, gezurrik ez duten iten bakarrak gu gara. Horre beste askok auskalo, zer egiten duten, ero... Egiten dute, baina gero... Bueno, konfiantza... Nik anekdotan bat badaki, baina ezin dut kontau hemen, Bai, baina beste saio batekoa izan zen. Konfiantza boto bat bai. Bai, noski. A ber, zeraitik ez. Nik, a ber, jengibreak holan pixkat atzera inaldit, atzera, bada berezia zerbait. Baina nik odolostearekin, inungo arazo hori gabe jarriko nituzke. Garagardua eta gari zain zuriak. Bai, eta, garagardua eta odolostean arteko nazketa, txarrazatik, ez. Ardo txuriakin nahi duzula, ardo txuriakin. Baina nik uste dut, ondo, eta gari zain zuriak edo zeinekin ondo geratzen dira. Bai. Sartaien bakarri fregituta ere, labean errata, zeuna dien gari zain zuriak. Ni pila gustatzen izkin, gure etxean desente jaten dira gari zain zuriak. Nietako afaltzeko beti. Holan edo, afaltzeko beti, naski baten, nietako beti baskaltzeko isa inoiz, baina afaltzeko, holan, ez dakit, arrauz batzukin holan nahaztuta eta perretxiko batzukin, edo laban, edo plantxan, edo... Ez dakit, beti ondo. Komodua da, gaina guarnizio moduan balido izu, lehenengo plater moduan, hainbat eta hainbat errezetetan lagungarri moduan. Krema moruan egon bida hori hona, ezta? Oso honak. Nik iten duena guk etxean, bagizue, gari zain zuria jakiteko noiz zer atal zenba jaten da, hau oso aritzua izaten da, eta beste aldea izaten da holan gozoa, xamurraua egiten da holan ein, eta apurtzen dan lekuan, tak, hortik endu. Tirain eta apurtzen dan lekua. Hau aritzua da, honek zuntz gehiago dauka. Baina hau, pure bat egiteko, hori bai, pure bat egiten baduzue, honekin gero iragazin behar duzu, Baina zapore aldetik eta zoragarria da. Eta bestea erabilizazuen nahi duzuen, Txino batekin edo, Bai, txino batetik iragazi, ero iragazki film batetik nahi izan ezkero, baina iragazi beti. Nahiz eta desente denbora luzean euki egosten, aritzua dan zerbait da, tal bada, Bueno, patata arranditsuak abizen eitzen kasu honetan, ez? Patata arranditsuak edo garrantzitsa daukien patatak deitu jakien, zazkenian protagonistak, plateran protagonistak izango die patatak. Ez? Orduan, zuretako zer dauka garrantzia bizitzan? Zako metafizikoa jarri nahi zen bat batian, Sukaldaritzatik horra? Hor oso klasiko handiak edo betikoa die, osasuna, dirua eta maitasuna. Horre die beti, jenteak orokorrian gehien erabiltzen dituena gero, ez? Bai, izango da. Nik hor, diruana egia da, bizitzeko jateko ero dirua behar da. Baina dirua lortzeko ere, ze behar du? Denbora. Nik denbora sartzen dut hor, oso garrantzitsua. Denbora, noberantzako denbora hartzea ze garrantzitsua dan. Ze, jentea esaten du, ez? Behitu, horrek ez dakit nolako kotxea, etxea, ez dakit zelako oporrak erosi dituen. Bai. Hori erosi du diruarekin ez bakarrik. Diru hori lortzeko
zenbat denbora galdu duen, ero erabili duen diru hori lortzen. Bueno, aberatza espada jaio behintzat bai. Aberatza espada jaio, ordu pila lan inbehar izan ditu. Edo erentziaren bat edo aukitzen badau. Patri, denbora hori inoak ez dizu bueltatuko. Hori, denbora inoiz ez da etorriko, eta denbora garrantzitsua da. Eta nik uste dut, noberantzako denbora hartzea, familiantzako, etxekoendako, zure gauzendako, zure hobiendako garrantzitsua da. Lana eta dirua, eta osasuna, seguru. Osasuna espadaukazu, ez daukazu, ezer. Ezingo zu diru lanera joan, ez ezer. Minututxoa, zigor, hemen jengibria. Jendiak itxen dagoena da jengibria batzutan birrindu. Holan, fina egoteko, nik kasu honetan, holan, lauki txiki-txikitxetan ebaki, eta ona botako zat. Orduan, hau, holan, niri ez dakit esatean, niri dirua pentsetan jat, garrantzitsua, baina, zure biharrak edo asetzeko. Osa, horretarako nahiko, ez? Holan, ez luxuentzako baizik eta hori, etxia, janarixa, apurat, zure duintasuna asetzeko. Eta dirua, batzu da, dirua eukin, eta gorde, eta zulora guazenean diru horrek. Batzuk horrek esaten da, bez? Batzuk izango die, hierriko aberatzenak. Ezkenean, nahi edo nahi ez, nahiz eta ez gustau, bizi gara sistema kapitalista baten. Orduan, maian, joku tablerua, dirua da, nahi ala da nahi, eta da nahi txenda diruan truke, ez? Horregatik, nik pentsatot garrantzitsua dela, hori lortzeko, baina ez, holan ez dakit. Ez beste gauza baterako. Bizitzeko, eta, kapritxo bat, hauei boilur pixka bat sartzeko, horretako... Ondo etortzen dabe, bai. Segatik ez. Baina nik uste dut, denbora hori bai dala, hori bizitza juni dien zaigu. 4 egunetako gauden mundu hontan, eta hori ez dago erosterik, denbora ez dago erosterik, eta gauzak egiten ez ditugunak, gero ezingo ditugu, gero berreskuratzea zaila da, eta nik uste dut, bizi inbar dela momentuan, maitasuna nahi eta nahi eskoa da, lagunekiko, familiaekiko, noberanen inguruarekiko, eta norbera maitatzea oso garrantzitsua da, hori ere ikazin behar dela, eta hori ez da erresa, baina, ostra, esan behar da, ni nahiz inor baino gutxio eta inor baino gehiago ez da, baina maitatu behar da norbera. Bakitzu zelan maitatzen den bakoitza berai oso ondo? Ondoko sinatzen. Hori da, hori, sukaldian sartu da zu, naiz eta zu bakarrik egon etxian, zehoseko xua prestatu zuretzako da denbora eman, horretako, maitxasuna da. Eta honek, patata arranditzu honek prestatzea zuretzako, maitxasuna. Hemen daukau jengibria bota dotzagun gisatua. Orduan, honei odolestia botakotzat. Lehengoa, salakendu da, odolestia dauzka barazkixak eta arroza. Orduan, desegin ingou, holan apurtxo bat sartakin honetan, eta bestiak bakarrik jarraitzen dugu berakatzakin eta tipulakin. Hau da, ingo duguna apur bat, noraino joan da odolostia. Gero tapa jarriko zau badazpada. Bai, eta ero honi, hemen zer jungo da, hemen gero... Hau joango da tradizional, orduan, tradizionalain normalian, jendia botatzotza saldia bakarrik. Holan, irina apurtxo bat eta saldia. Gorputza emateko, ez? Hori, gorputza emateko. Baina, nik irakurri dut interneten badau, errezeta oso sar bat, holan, apaiz batzuk eta itxendabena euren sukaldian, komendatuko zute, YouTubeko kate hori zeda, ona. Die, apaiz batzuk, hor bizi, da, han ibiltzen die kosinan. Da, oso da. Eta eurak itxen dago esniakin. Eta doan betzaben, tira, probauko esniakin zelan geratzen da. Nola, ona esnia botatzen dute eta... Horra esnia. Beitu. Bai, ontsi botakotzat irina apurtxo bat, koiara bat bakotzai, hori gorputza emateko azkenean gixatu honei. Bate imango zazu zuk bueltia? Bai. Eta bestiak, nik bestiai. Hau da, rutz bat azkenean, Hori da. Rutz bat da. Rutz bat, eta gero belute bat. Eta gero, belute bat ingau saldakin. Jendeak bebai, hauzkenean hau platera inbiar badozu xumia, aldozu bebai, urakin egin. Baina, saldia botako. Hemen erdixa. Hemen beste erdixa. Hola, apurtxo bat. Eta ona hemen bitxikeria. Gero botako. Ona hemen, ona hemen bitxikeria. Zein da? Hemen, botako. Garagardua? Garagardua, nik aukeratu garagardo hau saltzen da bela IPA. Dara, ze, azkenean aroma desberdin asko dauzka, baina gero etxien aukitzen dozuen garagarduakin edo, dendan erosten dozuen arrunt batekin bebai, balixo dau, orduan. Honei, garagardo apurtxo bat. Honei, hau ez. Honei, esne apurtxo bat.
Eta honek irekiten dauenean, botako zau patatak. 10 minututxo utziko zaulan gixatzen, eta segitxuan etorriko gara, urdai azpikua. Gari zain zuriak eta perretxikuekin. Bueno, honek ja sekulako gusaina dauka, ordoia... Txura dauka, erra benetan, Plop, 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 hor badoia gutxinaka, eta bitartian ningo, gehigarrixak edo gainean botakotzagun gauzatxuak. Tradizionalai, normalian, hau tradizionala be, holaxe jarri zeike. Holaxe jan zeike, ez da? Bai, nik egin izaten duen, esnean ez dut egiten, baina ja patata hauek saltzarekin egin da egongo ziren. Perrexia gero, gainetik botaten dira, eta listo. Perrexia apurtxo bat, baina, tradizionalek be bai, botatzen zi urdai azpikua. Beraz, nik botakotzat urdai azpikua eta perretxiko apurtxo batzuk be bai, holan gainetik, gogoratu, barazki jaliak izaten basaria, bakarrik perretxikuak bota, eta holan behitu dakotzue, eta igual, esnean ordez, esnerik ez bota, eta oi asko saldan ordez, barazki salda batekin, eta hori veganuentzako bai izen leike. Bueno, ez patatak arrautzekin jarri ditu. Ez, baina txitxirio tortilla ingen duen lehengunean, txitxirio irinakin eta urarekin egiten duzuen nasketa hori, horti pasatu, eta hau berdin geratzen da, itxuran eta ez badizuete esango, etorriko zan nire dakidan bat, eta esango zuen, hoi ezer dira, esne fregitu horiek, esne torradak. Bainilla kremaki. Hori da, baina ez. Eitea, aukera badago. Badau. Bueno, hemen notizi bitxi bat aurkitu dugu, Leire Arrieta, historialariak, hemen Deustuko Unibertsitatean da laniten duenak, aurkitu du hor, BBC, telebista... Saioan hor, Inglaterrakoan, 1947 eta 1956 urteen artean, orduan erbestean zeuden apaiz euskaldun batzuen emisioak, euskerazko emisioak. Euskeraz BBC-en? Erresuma batuan? BBC-en, erresuma batuan, bota zituzten. Eta, bueno, beraz, ez gara ETV baten bakarrik euskeraz ade? Ez. Bueno, garai hartan BBC-en. Gaur egun uste dut ez. Baina, bueno, egia da, gerrategai raian daulakoak, badago pelikula baita, ez? Eta euskaldunekin uste dut erabili zituztela. Klabeak ero pasatzeko, hor Japoniarrekin da erabili zituzten, hor Ameriketako indio natiboen, ziusak ero zer ziren, eta beraiek irratiz hitzeiten agertzen ziren, da, claro, Japoniarrek itzegiten, inglesez da itzegiten zutenak bai, beste munduko hainbat hizkuntzetako hiztunak bazituzten Japonian, baina ziuz hizkuntza ezekiten. Eta antza euskaldunak ere erabili izan ziren horrelako beraien artean da itzegiteko. Japonian apaiz euskaldunak izan ziren, Yamaguchin Francisco Javier egon zan, Javier egon zan, eta euskalduna zan, da euskeraz hitzein gozu. Xabi Yamaguchi. Bueno, kontua da, hau irratian hitzein zutela, BBC-en irratian hitzein zutela, eta gaina bizkaitarrak ziren, hemen daukagu testotxu bat idatzita, nola azten zean. Euskaldunak BBC-en agur dagitxue Londonetik BBC-ko gizon eta herrixen alker aitutzea gura dau, aitutzea, ulertzea, eta herrixen, gu Bizkaian, 2J jartzen ditu. Herri, isa hori, 2J dira holan eraitzen dira. Eta, holan, holako dokumentu historiko hau aurkitu dute, eta ze gauzak, Franko getzuela izten hemen euskaraz hitzeiten, baina kanpotik iristen ziela hemen euskerazko albisteak eta... Bi esan moluen. Bai. Oso ondo. Beitu, platera ja bukatzen gabiz. Sartakin baten jarriot urdai azpikua eta perretxiko batzuk. Orduan, hemen jarri ditut gizatu tradizionalian, gero perrexiakin bukatuko dugu, eta hemen gari zain zuriak, zuklen, konta dozu trukua, baina nik labanak irengot. Puntatxuak jarri, eta hola hartxe bi irulerro jarriko ditut. Ez dugu nahi oso haritxu izetia. Berez, bi irulerro ona sartakinera, eta gero, bi aukera dauz. Zuk erabakiko zu, ze jarri. Botako zau odoloste apurtxoa gehiagoan frigitxuta eta kurruskari, edo ez. Niri bere hortan gustatzen zait. Nahi baduzu gehiago bota, ez daukat inungo arazorik horri odoloste gehiago botatzeko. Zuk aukeratzen duzu. Orduan nik aukeratzen dut, baietz. Nik pentsatzen zuk segitxuan esango zinuela baietz. Ni oso, nik kin ondo.
gabe ere ondo. Ni moldatzen zara. Patri. Zure errezeta, itxura benintzat, eta hau etxean probatu behar dut. Aurren hemen probatuko du. Hori, aurren hemen, eta gustatzen bagatzu ja. Hori da, bale. Nahi duzuna, Patrizia? Ni gero biurrikeri bat ingo dizut. Bai, nik pentsatzen zuk zaukatzula errezeta tradizionala. Bai, baina berarekin bakarrik ez du beteko. Orduan, programa. Orduan, biurrikeri bat sartu behitut. Baina, bueno, a ber, zuri hau nok egin dizu, ze zukaldari da, nola da? Xavier Muñoz. Bai, Xavier Muñoz, bai. Bueno, zein da hori? Nik, lesakako bat. Arzaken biurrikeri bat da. Arzakena? Itz nagusia dira hori. Eta kontauko zu, spoilerra ingo zu edo gerorako utziko zu sorpresa moruan? Gerorako. Bueno, behitxu, honi perrexila. Eta taratzen bozta zu plater bat, hau zerbizatuko. Vale. Ero, biak inda eukin artestu ditxoko, ero zer? Igual biak egin dauko zela eta biak egiten ditu? Vale, itxo ingo, honek, gari zain zuixak, behitxu. Bota? Hontan? Ontxe ingo duguna da, apur bat odolostia, kuruskari egon arte kozinatu plantxan, honi bota eta bixak zerbitzatu. Bueno, behitxu, azkenean irabazi dau baieskuak eta odolostia jarri dut hau demokrazia bazan, ala? Bueno, naiz eta zuk ez eskua esanik jarri minauen. Beraz, hau desegin ninja putxo bat. Ulaniko atzamarrakin. Eta barrura. Orduan ontxe, bi plater txokartzen doztazu, zerbitzatuko zut. Plater. Plater bi, sakon eta ondo. Bai. Orduan, lehenko hasiko gara, igual... Modernoakin, ez? Zerbitzauko. Holaxe, minimalista joango da. Ez, modernoa da honetan. Patatatxo bat apurtu entzako. Ze gorputza dukan, saltza horrek, benetan. Odolostia, gari zainzuriak. Eta jengibrea. Eta garagardoa. Bueno, garagardoa nolako saltza batean, jengibreak, eta bueno, jengibreak espentza holan aldatuko dunik, emango dio berikutua, eta pikante puntutxu bat agian, neurrian arabera. Hau, zerbitzatuko bai? Bai, nuski. Hombre, holako aukera. Men hori baltzak, hori da, gerrikakoak. Horrek indozu etxorienen, behitxu. Hori baltzak? Zerrendarako ondo etorriko zan. Horre digo zuak. Hori baltza di, Gernikako, holako gozo tipiko bat, Gernikan iten dana hori baltzak. Eta, azkeneko pasan itzen nien gozotegi itxita zegoen. Enuen galdeti, ez dakit, oporregat izan, baina gozotegia hori baltza saltzen zituzten itxita zegoen. Orduan, txorien errapikatu diko. Hone die gure patata arranditsuak, tradizionalak, eta gure patata arranditsuak, odoloste eta gari zainzuriekin. Hasiko gara batekin da, zima gauza. Lehenengo tradizionala eta gero bestia? Bai. Ze tradizionala finagoa da, ez da? Nik hemen, bertan dago da. Bueno, bai, hasi zaitxezea. Baina esneana bitu. Esneana, ez da gini tradizionala, nik enuen ezautzen esneana, Oso goxuak. Hori, patatak daukien, gainetik daukien arrautz horrein ditzangako alkandora. Orduan, alkandora egon dira fin-fin-fina eta saiatu bizariek gero gixatuan ez apurtzen. Bai. Eta hori da, patata arranditsu on batzun, sekretua. Eta hauek, bitu, gero, kanpoko alkondara beltza. Bai. Bueno, nik honi bai, kurusia eko probatzeko, Oso hona, gaporea. Nik honek nahi xaudutxute. Egin tradizionalak zuen nahi bezu, baina honek kriston honak. Bueno, banik hau, 8 hankakin harrapatuko nuke. Nik 8 hanka ez dauzkat, baina hemen honek padauzka. Bai, konta ditxuzu ondo? Bat, bi, hiru, lau, bost, 6, 7 eta 8. Ondo. Eta hoa, mokoa. Hemen, zerbait gehiago, behar duzu, buruan jartzen nahizu peluka moduan, emoi oso musu bat, hori inzauien doku zaian bezala. Ez, hori jamanion.
Bueno, olagarro hau, erosi nuen, izostuta, hori galdetu, olagarro erosten baduzue, beti galdetu, ea izozgailutik pasatuta dagoen. Freskoa baldin bada, izoztu zazue, 2 egun, eta gero lehen garai batean jotzen ibiltzen ziren. Bai, usan, maiu batekin, paretan kontrata danetik itxezan. Olagarro gaitxua. Bueno, bain behar duana, olagarroa afeira erara, era betiko tradizionala, eta gero, denbora daukadan ezingo diot, olako, hori hartzaken errezeta batetik hartuta, alioli berezi bat, ingo du, fruta alioli bat, eta hori lagungarri moduan jarriko dugu. Baina nola egingo dugu hau. Lehengo lapiko azkarrean, patatak eta olagarroa sartuko ditut, eta tutua igotzen den momentutik, 8-10 minutu izango dut egosten. Utziko du bere hortan epeltzen, eta honen lagungarri moduan zer emango du? Aliolia. Eta ero olagarroa egin da honean, atarako dugu, purea o patatak azpien jarriko dugu, ikusiko du nola egingo dugun, gero olagarroa gainean, piperrautzak, gatzeskatak, eta alioli berezia. Zeran egongo dan? Bueno, seguruen. Fruta aliolia, ez da sekula? Entzun ez, ikusi ez ezebez. Hartak egiten bada, ondo gara. Ni beste, patatak arranditsuak horrekin ez da ere, esan da, odoloztearekin, baina, txaka, agian guk aurremen egiten dugunetik aurrera, jenteak egiten hasten da. Auskalo, patatak afeira erarabe, holan jaiozien, ez? Batek inzauen lehengo aldiz, eta gero, oso famatu biekatu ziren da, holan izan. Hemen olagarroa imar da sustoa. 3 aldiz, sartu urberotan. Eta bitxu, azten da, eta bildu iten dira. Bai, horri zertako jena, gehien bat azalez apurtzeko. Nik etxean egia esan... Hori, iliantzako bai, horan ilia sartu eta holan... Sartu. Nik egiten dudana da, izostua sartzen du. Olagarroa izostuta hola, lapikoan eta urgabe. Izostuta patatak eta urgabe, eta gero ikusiko zua olagarroak zenbat ur botako digun, eta denbora berdina, tutua igotzen da momentutik, 10 minutu, haundia bada 2 kilotik eta pikutik gora, 12 minutu ero utzi dezaket, baina bestela, normalean, 8-10 minutuan, txikia badera, 8 minutuan, egin da egoten dira. Baina beti, denborak hori bai, tutua igotzen den momentutik, lehenago ez. Nik lapiko motelian itzen dut, eta bai ur barik sartzen dut, eta holan joaten da gutxinaka bere ura soltatzen. Eta gero patatak nik, lehin nauen lehengo aldixan, esan nauen, hau ona egongo da, ze patatak geratu ziren more-moreak. Hombre, koloria hartzen dute. Koloria hartzen da, eta nik ikusitxa, jatetxetan eta nola ateratzen dauen, olagarroa afeira erara, ez oinarri xan, patata egozixa, txurixa baina, katxeloak, ez, deitzu datzila Galizian, gero gainien olagarroa da piperautza. Baina, eta nik ikusi nahi horrek patata moriek esan nahi haien, baina gero super gozuak. Ba nik niretzako patata honen abaku zintzu dien olagarro iteko? Zintzu? Honek Kanaria Arruarteko patata ximotu txiki horiek. Garestia dira, egia da, eta hemen lortzea ia ezinezkoa da. Hori, amenotzen, nik hemen ez ditut ikusi sekula. Hemen ezinezkoa da, ia lortzea. Baina, badakizu, kuarentena bat pasata ekarri behar dituzte, eta baina zoragarri. Patata horren krematzasuna ez dauka, batez ez. Hemen, orduan esan dakoa, udare bat, berak hartzak egiten du errezeta hau hemen udareak, eta ero matz ale batzuk sartzen ditu baita. Eta nik hemen botako diot, hemen baratxuri atal batzuk izan ditut, oliotan emeki konfitatzen, olioa 0 gradutakoa ez hartulako oso potente bat, bestela netzako fuerte egia eratzen da. Eta hori botako diot, orduan ez da izango alioli holan fuerte bat, holan baratxuri gordinakin erabilitakoa, Haukiko da frutan aroma da, saporia da, usaia, ez? Gusto baietz. Espero baietz. Bitu, mundu osoak pentsatzen dau, afeira erara einako olagarroa Galiziakoa dela bereziki. Baina, zuk bakitzu Leonen be, hor dauela jatorrixa. Bai, eta herri bat da, Leoneko herri bat. Eta zein da herrixa? Herrian izen hau nien gogoratzen, baina hor bertakoa ziren, kontua da, histori guztia kontatu da. Nik historixa da, irakurri dutena da, horak Galiziako jendia joeten zala ferixak eta montatzera Leonera, eta eramaten zabien olagarru lehorra. Eta gero hidrata bitzen zabien, da, zerbitzatzen zabien, gaur ezagutzen dugun moduan. Hori da nik dakizien historixa. Historia benetan da, Ameriketatik ekarri zutenean hori piperrautza, kontuatu zen, piperrautza konserbatzen, lehen konserbatzen zen piperbeltzakin. Eta gero konturatu zen, piperrautzarekin ere, eta horreite dator, pimenton. Pimienta, pimenton hitza horti dator, ez? Piperrautzana. Eta hasi ziren konserbatzen. Orduan, claro, kolore gorriska, zapore gozo ematen zion, eta ze hasi ziren Galizitik eta juten, piperrautzan bila. Zeiten zuten?
elkartrukea. Olagarroa eta arrainak eta makailaua lehortuta eramaten zuten lehoi handera, eta handik ekartzen zuten oliba olioa eta piperrautza. Eta... Ez da truke txarra, Ez, eta beraiek, hortan ibiltzen ziren hasien lehoiko herri bateko transportistak gero esan dezagun. Eta beraiek, karruan, ez daukaten ez beste ezer, olagarro lehorrak, olagarro lehorra erabaten zen, hidratatu inbarzana gero, piperrautza, eta oliba olioa nasketa hori inzuten, eta hortik sortu zen errezeta hau. Eta, bueno, hor gero, Galizia, elkartruke bat izan zen, baina dana etxien gatu zola. Eta bira. Baina beti esaten dugu Galiziakoa dela, la leonekoa izango da, bai? Nos! Guri meritu apurtxo bat bai, ez? Hemen egon da bat ematen zuten han ingurukoa dela, eta ez gailegoa da, ez da izan. Idatzi, txorienea bildu da ITV.eus, eta zuen teoria, kontatu duzu, ero zer, nungoa dan. Agian bermiokoa da, Egon za Leonen? Leonen, pasatzen, egon ez. Janda daukat, txorixoa lehoiana, baina ez da... Ez da horrena, nik uste nuen, txorizo de león da, ke ba? Txerrikiak initen dute. Han jaixotako txerrikekin baina. Baina hor goxua, hori ere oso goxua. Horrek ez dauka meriturik. Nik ez da itolarru hangoa, txorixoa bintzate erra. Bueno, hemen, udarea... Laranja, mandarinan zukua, kasu hontan, baratxuri atalak, arrautza gorringo bat, eta honi tutua ikoza jo. Denbora, venga, 9 minutu utziko izkiot, eta patatak denbora hortan iningo dira. Eta hemen oin, alioli berezi hau ingo du, hartu. Hasiko da birrintzen, oliba olioa botatzen. Eta oliba olixua da, berakatza konfitau dituzun oliba olio berdina. Horren, zaporea berakatzana eukingo da, Zu lasai horren zaporia ez zaiola faltako. Gatzez, tio, bota. Gatzez katatuk. Eta hemen bakizu olako... Elkar trukaketa bat izan genuen, eta Durangoti pasatzen da arrainaren eta ardoaren ibilbidea. Hau da, ondarrua eta lekeitio oionekin batzen ziren. Eramaten zuten, arrain lehorra oionera, eta handi bueltan, segartzen zuten? Ardaua. Ardaua itxasontzietan eramateko, kanpora, ero bertarako. Horre bai askarrak. Elkar trukeak eta onak zan. Nik, batzu makaiagoa zeukaten, eta gero bestek ordainenan ardoa. Gu hemen bai txorienen ibiltzen gara elkartruk, ez? Niko sinatzen dutzu delengo errezeta bat, gero zuk neri, da hurrengo egunean, hola ibiltzen gara. Eta dano jaten du, dena. Bueno, aliolia, listo dago. Honi falta zaio, esan dakoa. Horein, 8 minutu, egozita dagoenean, garrantzitsua, horrela egiten duzuenean, gero, bukatzen denen denbora, ez altzatu tutua lehena osteko, itxurripean ez jarri. Utzi bera bakarrek ostutzen. Eta orduan olagarroa puntuan egon gara. Beraz, itxoin ematu. Olagarro gaixua... Eila dauz, hasi, ez duzu urritzen. Bueno, denbora pasada, patata bat zuritu dut, jarri dut. Ni, egia esan, hemen Patriri kontatzen nahi nitzaion, gustatzen zait patata hauek eta hemen gurarekin, olako puretxo bat egin, horri botaldi osuen martorria, eta oso goxua eratzen da. Martorrixa? Bai, martorrixakin da puntazo bat. Perresilla ere bai, eta olako pure bat, eta azpian jarri. Oso goxua eratzen da. Eta bai, kameratik kanpota egon gara komentatzen, ur honekin, ur hau aprobetxatzeko bai, ur hau ez bota, eta honekin arroztxo bat olan itxeko, olagarro arroza? Olagarro gabe. Olagarro gabe, zenbat olako trampanto jo dauden. Jo, baiet. Eta izter hanka hauek hartuta plantxan egin, pixka bat, parrillan, hau, txingarretan erratzen baduzue. Hanka bat egozita gero, oso goxua. Eta antzina itesan moduan asko, eltzekari moduan hartu, barazki batzukin gordinek hasi hor kosinatzen. Oigan, salobreinan, nire hori Granadako herrixan eitzen da, espetuak eta itxe dituzten bezala, sardinekin. Hor sartzen da olagarrua, eta lehor dagoenean gisatu baten. Bueno, babatiko du, afeira erara. Piperrautz. Hemen batzuk pikantea erabiltzen dute, bestatzuk osoa, bestatzuk bien nasketa. Eta zuk? Bien nasketa. Gatz eskata batzuk, garrantzitsua. Hemen ere gatz eskata batzuk. Oliba olioa garrantzitsua. Eta oliba olio on bat garrantzitsua. Eta honi, gure alioli berezi hau. Eta, behitu. Horri bai. Kolore pixka bat emateko honi bai. Oliba olioa, eta gure gaurko bigarren errezeta,
Listo. Olagarroa afeira erara eta olagarroa fruitu alioliarekin. Fruitu aliolia nik lehenengo probabiu ze... Bai, bestia zauzen du. Bai, kuriosia epia daukat. Probatu aliolia, eta ez da horrela fruta zapore esaten duzua astakeri bat, ez? Xamurra, fina eratzen da. Oso fino. Bai, gainera, berakatzaulan konfitatuko jarri dozunez, ze hona, ze hona. Eta olagarroa puntuan dago, Bai, bere puntuan. Bai, lapiko askarra izan, Patri, ez izan beldur. Egintzazu. Bisa erabiliko. Launok, eskerrik asko hori zaterren. Horren arte.